mano, ik ga roepen, tjaba, tjaba, tjaba. Itjoin. Obeto, nikit zein gudet. Aham. Kaka, mano, jak! Gu, tjatzeta, bera! Itjoin un potx, a ber. Kaixo, mano, ideak. Gau, zue planeta aztertuko dugu. Lur planetaren egoera ezagutuko dugu. Eta, hainbat gauza. Guazen ba! Orain, hasiera joango gara. Hemen, itxaron potx. Hasiera, zer da hori? Dena sortu zen baina aurretik, ez egoinan ez zertxotx. Ah, bale, txe. Bueno, a ber, hasieran, unibertsua esen existitzen. Eta laino txiki eta temperatura bajuetako bat zegoen. Demorarekin, laino hori haunditza joan zen, eta horrekin batera temperaturak igotzen. Laino hori osa haundia bihurtu zen eta temperatura oso altukoa. Horregatik, estan egin zuen. PUM! Ondorioz, unibertsua sortu zen, eta horrekin batean... Potx, gauza bat, entzun dut humanoide hauen eguna erdi eguna dela, eta egun erdiak gaua dute. Zeran da hori? Ez dut ulertzen, Potx. Ja, guk kargatu eta energia nahikoa dugu. Ez dut ulertzen zergaiti behar duten lo egitea, baina bueno. A ber, txotx, eguna eta gaua horrela gertatzen da. Eguna eta gaua errotazioaren gatik da. Errotazioa lur planetak bere ardatz imaginarioan egiten duen bira da. Lur planetak bira oso bat ematen 24 ordu tardatzen du. Ah, eta ardatz imaginario hori 23 gradu inklinatuta dago. Txotx! Ui, barkatu! Potx, lokartu nahi nuen lur planeta ko gizakiek bezala. Jejeje. Joe, Potx, entzun dut egun eta gauaren gain urtzaroak dutela, ere. Eta temperatura saldatzen doazela. Joe, baiet, txotx, nik ere ez dut ulertzen. Egunero, -10 gradu daukagu eta kristomeroa pasatzen dugu. Uff! Beno, urtaroak, translazioaren esker daude. Translazioa lurrak eguzkiaren inguruan egiten duen mugimendua da. Eguzkiari bira oso bat ematen 365 egun eta 6 ordu tardatzen du. Lurra, eguzkiaren inguruan orbitatzen duen bitartean leku desberdinetan ipintzen da. Batzuetan, lurra eguzkiaren gertuago egongo da, beste batzuetan urrinago. Baina nola lurra inklinatuta dagoen, eguzkizpiak herrialde batzuetan emango dute zuzen. Adibidez, hemen, Euskal Herrian, uda denean eguzkizpiak zuzen emango dute. Kasu hontan, ipar hemisferioan uda izango da. Eta ego hemisferioan negua. Joe, zea raroa, ez? Ja, te digo. Hala, oin eklipsea daukagu, zelan da hori? Bai, txotx, eklipse bat daukagu. Eklipsea bimotatakoak dira, eklipse lunarrak eta eklipse solarrak. Eklipse lunarrak eguzkia lurra eta ilargia orden berdinean eta marra berdinean dagoenean da. Ilargiak kolore gorrizka bat hartzen du. Eklipse solarrak eguzkia, ilargia eta lurra orden igualean eta marra igualean daudenean da. Hemen ilargia eguzkiaren aurrean ipini eta argi eraztun bat agertzen da. Txotx, beta horrek bat alduzu? Ez, zer ba? Itxu geratuko zara bestela! Joe, Potx, zer ba ilargian lurrean baino gutxiago pixatzen du? Ilargia lurra baino txikiagoa delako eta ilargian erakarpen indar gutxiago dagoelako lur planeta baino. Hau da, gravitatea deitzen da. Eta gero, eta planeta handiagoa gero eta erakarpen indar handiagoa edukiko du. Ah, horregatik ilargian noanean saltoka ibiltzen naiz. Ba, claro! Potx, horrek ez dira izango omniak, ez? Ez, txotx, lasai egon. Horrek satelite zarrak dira, eta denborarekin desegin eta zaur espaziala bihurtuko dira. Unanide hauek ez dute jasotzen? Ba, ez ez ematen du, txotx. Ai... Joatea gustatuko litzaidake. Baina nola? Domeka da, txotx, itxita daude. Baina bestela, geolokalizazioa erabiliko genuke. Eta zer da hori? Geolokalizazioa sateliten bidez doa. Sateliteak
koordenadak ematen dizue, eta horrela lokalizatzen zara. Ai, zelako rolloa, baina zergaitik ez dute mapa laserrak erabiltzen? Utze pentsatzen, ez dutelako agian! Potx, konturatu naiz humanoide honek zenbat kontsumitzen dute. Ui, zelako peligroa, uff. Bai, txotx, asko kontsumitzen dute, janaria, ura eta gainera gehiegi. Ikusi ez direla konturatzen munduko baliabideak finitok direla. Ba ez, txotx. Beraien bizitzekin akabatuko dute, eta horrekin batera kutsatu egiten dute. Jo, baietz, garbi-garbi ikusten da. Baina, garbi-garbi ez, zikin-zikin. Baina ez dut ulertzen, gu, hilean gozari, afari eta baskari batekin nahikoa dugu. Ja, ni ere ez. Etxo bat supermerkatuan ikusi dut eta kristoneko kantitatea hartu du. Gero gainera, ez zuen biziklatuko. Jai, humanoide etxo hauek. Gainera, hartu duen gehiena, kanpoko produktuak ziren eta plastikoz eginda zeuden. Zelako lotzabakoak! Potx, gozea dut, supermerkatura joaten bagara? Bai, nik ere gozea dut, orduan gozen supermerkatura. Txotx, zein nahiago dezu, galletak edo zerealak? Zerealak nahiago ditut. Eta zu? Ni ere! Ze zereal hartuko dugu, Potx? Ikusi horrek hiru baten presioaren gaitik daude. Baina ez badugu goze asko, orduan ez dugu hartuko. Gehiegi kontsumitza da. Ah, eta oso merkeak dira. Ziur, langileen baldintzak ez direla onak. Orduan, eta gainera kanpotik datozte. Eta zer erioitzen zaizu hauek, Txotx? Kilometro zerokoak dira eta plastiko gabekoak, itxura oso ona daukaten. Bai! Oso goxoak zeuden zerealak, urrengokoan gehiago. Bai, arrazoi guztia duzu. Jo, Txotx, egia esan asko gustatu zein lur planeta, eta nik uste dut gure laguntza behar beharrezkoa dela. Lur planeta ez apurtzeko, edo osasuntsuago egoteko. Baina nire planetere asko maite dut. Badakit, eta ziur nago humanoide hauek ere, baina gure laguntza behar dute. Baina gure apoioarekin bakarrik ez da izango beharrezko ere, beraiek ere bereien aldeotik laguntza jarri behar dute. Noski, Txotx, eta gure planetara oporretan joango gara. Bai, Txotx, zula zaiegon.